zatigarritasunarekin jarraituz, zatitzaile komunetako handiena nola kalkulatzen den ikusiko dugu. Bi zenbakiren artean, amankomunean duten zatitzaile komun handiena nola kalkulatzen den ikasiko dugu, bai? Orduan, demagun ondoko bi zenbaki ditugula, 16 eta 20. Orduan, hasteko bakoitzaren zatitzaileak kalkulatuko ditugu. Jarriko ditugu 16-ren zatitzaile guztiak. Goratzen zareten moduan, adierazten genuen honela, parentesia zabaldu, eta zatitzaile guztiak jarriko ditugu. 16 zati bat, 2, 4, 8 eta 16. 20rekin berdina egingo dugu, 20-ren zatitzaile guztiak kalkulatuko ditugu. Bale, behin zatitzaileak kalkulatuta, ikusten dugu amankomunean ze zatitzaile dituzten 16 eta 20. Bata daukate amankomunean, 2 ere amankomunean daukate, 4 bai amankomunean daukate, eta ez dakate gehiago amankomunik. Orduan, hau ikusita, zatitzaile komunetako handiena izenak dion moduan, zatitzaile amankomun guzti hauen artean handiena izango da. Bai, kasu honetan, ikusten dugun moduan, amankomun guzti hauen artean handiena 4 da. Orduan, honela da adieraziko genuke. ZKH, zatitzaile komunetako handiena, 16 eta 20-rena, berdin 4. Bale, hau erresa da, baina arazoa dator, zenbaki handien zatitzaile komunetako handiena kalkulatu behar dugunean. Bai, zenbaki oso handia denean, zatitzaile guztia jartzea, oso luze gerta dakigukelako, bai? Orduan, honetarako metodo bat ikasiko dugu, bai? Orduan, eskatzen digute kalkulatzea zatitzaile komunetako handiena 40 eta 60 zenbakiena. Orduan, lehenengo urratsa, deskonposatuko ditugu bai 40 eta bai 60 zenbakia, zenbaki lehenetan. Bai, gogoratzen duzuen bezala, hemen egiten dugu 40-ren deskonposaketa, eta geratzen zaigu 40 dela, 2 ber 3, bai, 2 der 5, bai. Eta 60rekin berdina egingo dugu. 60 behin zenbaki lehenetan deskonposatu ostean, ikusten dugu 60 dela, 2 ber 2, 2 der 3, 2 der 5, 2 ber 2, 2 der 3, 2 der 5, hori da. Bigarren urratsa, behin deskonposatuta, bakarrik aukeratuko ditugu zenbaki lehen amankomunak. Hemen eta hemen, bai, bi zenbaki bi biderkagai hauetan, bakarrik amankomunak diren zenbaki lehenak. Kasu honetan, 2 agertzen da hemen, eta hemen ere bai. Bale, 2 aukeratutako bat. 5 agertzen da hemen, eta hemen ere bai. Bale, 2 eta 5 aukeratu ditugu. Baina, 3 bakarrik hemen agertzen da, beraz, 2 eta 5 bakarrik aukeratuko ditugu. Eta 3. urratzean, aurreko urratzean aukeratutako bi zenbaki lehenak, 2 eta 5, agertzen diren berretzaile txikienarekin esarri beharko ditugu. Hau da, 2 hemen ber 3 agertzen da, eta hemen ber 2 berretzaile txikiena 2 denez, aukeratuko dugu 2 ber 2, bai? Eta 5 bai hemen, da bai hemen agertzen denez berretzaile gabe, aukeratuko dugu dagoen moduan. Beraz, zatitzaile komunetako handiena jartzeko, ja aukeratuta, 40 eta 60-ren zatitzaile komunetako handiena izango ditzateke 2 ber 2, 2 der 5 kasu honetan, bai? Eta honek ematen digu 2 ber 2 4, 2 der 5, 20. Beraz, 40 eta 60-ren zatitzaile komunetako handiena 20 da. Bueno, hauxe litzateke metodoa. Praktikarekin erraz ulertuko dugu eta asko erabiltzen den prozedura bada, beraz, asko praktikatuko dugu.